Orain ikusi behar dugu etxeko beroak pertsianen kutxetatik ihes egin ez dezala. Orduan, badira era asko, baina bat da oso erraza eta hau da. Denetan ezin dugu egin, baina kutxa zahar hauetan bai. Estalkia kendu beharko genuke lehenengo. Eta hemen, porespan zati bat itxasi, tartearen neurrikoa izan beharko du, eta kito. Hau itxasi, jarri, eta zati hau behintzat ja isolatuta utziko genuke. Bada beste leku bat, hotza sartzen dena. Edo beroak ihes egiten duena, baina hori. Hemen eskua jartzen dugunean, nabarituko duzue, hotza sartzen dela. Orduan, hau ere, tarte hori ixtea nahiko erraza da. Orain azalduko dizue nola den. Hemen dagoen pieza hau da pasazinta. Horrelako bat da. Orain hemen azalduko dizuet nola egin den. Hemen. Hau politago egiteko jartzen da. Orduan, badira pieza batzuk hemen jartzen direnak. Hauek erosi daitezke edo gu bertan egin. Moztuta. Moztu ditzazkerzu eta gero zuloak egin zure neurrira. Badira batzuk estuago, beste batzuk zabalago. Hauek prestatuta ditut eta horrelako zerbait hortxe jarriko dugu. Hau nahiko erraza da, orain ikusiko duzuen nola den. Lehenengo, kendu behar diogu hau. Ez du falta egiten zinta kentzea. Hemen, tirafondo bat izaten du, bi izaten ditu. Kendu dut hori lehen. Hau kendu eta begira. Erosi edo egin ditugun pieza hauek. Bata hemen. Bestea hemen. Gora. Hartu tirafondoa. Eta hemen dugun hau jarri. Eta kitxu, hemen ez da haize hotzik ateratzen.